zortzi emakume ditugu gurekin, merezi duten omenaldia jasoko dute, eta alik eta babes gehien eskainiko diegu aurten ere. Emakumeek egiten duten lana goraipatzea eta plazara ateratzea. Helburu horixe duen zuzen, martxoak 8 emakumeek kalejira honek. Badira 5 urte ekimen hau antolatzen hasi zenetik, eta 5 urtetan, aldiro, 8 emakume atera ditugu plazara. Gaur ere, beste 8 bisibilizatuko ditugu, eta duela mende bat atzera Estatu Batuetako emakumek egin bezala, hemen gaude oihukatuko dugu. Emakumeak kalera, emakumeak plazara ateratzeko egiten dugun ekitaldia da hau, 5. da, eta ongi etorri ona batez ere guztioi, eguraldia gaur laguntzen ez digun arren saiatuko gera ekitaldia ahalik eta beroena eta goxoena egiten.